Bueno, zer paseuzan gure Renault bostagaz? Azkeneko egoeran jaiki beran, zauztien, karrera orduko zauztien, lebeti bazaze protagonista zubida jaiki ben. Gero ikusi naben, kartela guztiak, nire kotxe urteta bera, gauzak patrozina hori jaben, hori izan zen bazaze protagonista. Enoen bentseko, inoizgo, protagonista izan nintzen, azkeneko karrera izan gura Renault bostagaz, ze arbolako jodoa ben, da antxaka bezan gure Renault 5 bosta. Haize da azkeneko karrerea. Nik esan aben urtean igual erretik gona bela urte bigun artean enge, baina enoen bentsio inoizgo olako guzara pasalikin. Da gero etorri izan, saltzeko ordua, etorri izan balantzano bat, bustune jaben kotxea gaitik eta diru hona hartu naben, da hor geratu zen Renault 5 Renault bostan bizimodua. Da gero etorri da, itxi ez itxi, eta gero, patrozinaret, Gaursak eta Andrea Pesina guanteu nire asmoa horre kotxe barik, da ikusi ginen, kotxe asmoa eta karteko Renault Trophy bat, eta mazazpidea mundu guztian, da okazio eukidun Portugalen erosteko bat, joan ginen ikusten, da, han jo tratue, ekarri du, eta honi ikusiko zer daun, ongo espare bat egin bete, kezi rotulazion, pintietan, zelan enbiun, daun dau, Bilbon, espuestan gauzan etxean, da zelako dan kotxea, nire txako da, ikusikia bakarrik, jarri naz bertan bakarrik, proba guztotein, diferentzi bat, lehenko Nokiak telefonoak eta iPhone bat ongua. Gero zer dan ikusiko du, ondino ez da probeu, eta hori da bere nire segido etiko asmoa.